Bai, bai. Egunon, Fernando Otxain jauna eta eliztarro guztiok ongi etorrie Arantzazura. 2025 urtea jubileu urtea da. Gure kristau bizitza jainkoaren gana zentratzeko aukera paregabea. Azken eguberritan eman zion hasiera Frantzisko Aita Santuak jubileu urte honi. Erroman izan zen. Itxaropenaren erromes du goiburu. Epifanikaian, Artzainona katedralean ate santua ireki zen modura, gaur Arantzazuko atea irekiko dugu. Urte santu honi hasiera emateko. Horregatik bildu gara hemen basilikaren atarian. Az gaitezen beraz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinkatua jainko aita, bere hitza guri bidaliz. Itxaropenaren ezaugarri eta gizadiaren salbamen sakramentu egin duena. Jauna gure jainkoa, Bedeinkatua zu. Zero lurren egile, Bedeinkatua zu. Guzti elkargatzaile, Bedeinkatua zu. gure aita zarata. Bedeinkatua zu. Gure aita zarata. Bedeinkatua zu. Bedeinkatua jainko semea, Maria Virginia gandik jaioz biziera berri baten itxaropen atea zabaldu diguna. Jesus, jainko semea, Bedeinkatua zu. gure gatik hiltzara, Bedeinkatua zu. aita biztu zaituta, Bedeinkatua zu. gure artean zaude. Bedeinkatua zu. Gure artean zaude. Bedeinkatua zu. Bedeinkatua Espiritu Santua. Gizakundean agertuz bataioaren bidez betiko biziaren itxaropenaren oinordekide egin gaituena. Espiritu Santua, Bedeinkatua zu. bizian bizigarri, Bedeinkatua
egin dezagun otoitz. Hoi aita, utz egiten ez duen itxaropena, gauza guztien hasiera eta amaiera zarena. Bedeinka ezazu grazia aldi honetan, zure semearen gurutze aintzatsuari jarraituz, egiterakoa zen erromesaldia. Gozatu bihotz hautsien zauriak, desegin esklabo egiten gaituzten kateak, bekatutik eta gorrototik aska gaitezen, eta eman zure herriari espirituaren poza, itxaropen berrituz joan dadin, Kristo zure semea eta gure jaunagana, bera baita gure helmuga diratsua. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Spes non confundit, itxaropenak ez du utsegite. Itxaropen sendo honen izenean eman zion Paulo apostoluak arnasa Erromako kristau elkarteari. Era berean, itxaropen honexen lemapean adiatu berri dugu jubileu urtea. Aita santuak tradizio aria luzatuz, 25 urtean behin deitzen duena. Salvaziorako atea den Jesus jaunarekin elkartzeko une bizi eta personala izan dadila guztiontzat. Hori da hain zuzen Elizaren eginkizuna. Jesus jauna gure itxaropena nonai eta denei iragartzea. Hain zuzen ere, Jainkoaren maitasunetik jaiotzen da itxaropena. Zehatzago esan da, gurutzean jositako Jesusen bihotzari darion maitasunetik. Eta bataioaz gero, Jainkoaren maitasun honi hotzan apal erantzunez erakusten dugu itxaropena. Biziera hau ez dugu geure kasa gurutzen, Espiritu Santuaren eraginez baizik. Berak sorrarazten digu mundu osoaren erdimin eta nekelanen erdian, etengabeko itxaropen adoretsu hautsiezina. Izan ere, Espirituak ziurtatzen digu, ez bakarrik Jainkoak hasi duela denon alde bere salbamena, baizik eta beste hau ere bai. Jesu Kristorekin bat eginik, Jainkoa salbamen hori bere betera eramaten ari zaigula, eta ez duela etsiko burutu hartu. Beraz, Kristau senideok, Jainkoak bere etxeko atea irekitzen digunez gero, gogotik estimatu diezaiogun, sargakizkion aurrera, berak damaigun itxaropen pozgarria berritu dezagun. Eta gure bizieraz zabal dezagula itxaropena, gure inguruko gizon emakumeen artean, erakargarri eta opari bikain gertadakien. Entzun diezagutela mezu hau. Itxaron jaunarengan, eutsi gogor, izan kemen. Itxaropen horren poz eta indarrak bete beza gure gaurko eguna. Jesu Kristo gure jauna noiz etorri zain bizigaren bitartean. Berari gorespena eta aintza, orain eta beti.
Goretsia zu Kristoren gurutzea, gure itxaropen bakarra. Hemen gaituzun Jerusalem. Zure etxera goaz aurra, hause da poza daukaguna. Haun izenari lege denez, haiegin eta kantan aiez, legeak ordu hauzi maia, Davideneko jauregian. Zure etxera goaz gauna, hause da poza daukaguna. Uri bildua, uri argi, gure bihotzen lotugarri, gure herritarrak lerroz lerro, zugana datoz bihotz bero. Zure etxera goaz gauna, hause da poza daukaguna. Zenide eta denen alde, otoizkanago zuri bake, jainko etxea ordenako, ondasun oro zuretzako. Zure etxera goaz gauna, hause da poza daukaguna. Eta orain, 2025 jubileoko goratzarrea egingo dugu denok gotzaiarekin batera. Zeruan zauden naita, Zure seme eta gure anaia den, Jesu Kristorengan eman diguzun fedeak, eta espirituagan gure bihotzetan izuria izan den karitatearen garrak. Ez da dezatela gugan zure erreinuaren etorreran, itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizadia eta kosmosa onduko duten evangelioaren azien ereile zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gai zororen indarrak gainditurik, zure haintza betiko agertuko denean. Jubileoaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromez geranokan, zeruko ondasunekiko lehia, eta izur dezala mundu osoarengan, zure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta haintza, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
Gure bataioa berrituz, jaunaren errukia eskatuko dugu. Bazkoako iturburutin datozen uronak dira. Bazkoati salbamen betez, ibaika datoz herrira. Bataioko ponte maitetik, askatzaile datozura. Erabat berrituko gaitu, urauen espiritua. Aleluya, piztu zaiguta, espirituaren jauna. Izaki berrituen kantuz, gorez jauna, aleluya. Erruki dakigula jainko guztiz altzuak eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Gorez dezagun jainkoa aintza abestuz. Bakea lurrean haren gogoko gizonei, hain handi eta eder zaitugulako gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri hauz bezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkoaren bildo, txaitaren seme. Zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia,
aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko garaia bete zenean, zure semea bidali zenuen mundura salbatzaile. Egizu arren, mundu honetan erromez garenok, bere pasko misterioaren argiz, zugana gidagaitzala, gure itxaropen zaren horrengana. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Morrontzatik askatua izan zen herriak esker oneko batzar batean hasten du bere egoera berria. Jainkoaren hitza eta eskaintza irakurtzen ditu eta baietza ematen dio. Hala esango digu lehenengo irakurgai honetan Nehemiasen liburutik. Es la nueva alianza. La palabra de Dios, leída por el sacerdote Esdras, es la que revela su presencia, establece la relación Dios-hombre y crea así el pueblo de Dios. Escuchemos el texto tomado del libro de Nehemías. Isaias profetaren liburutik. Zionen maitasunez ez naiz isilduko. Jerusalemen maitasunez ez naiz geti egongo. Haren garaipena goizargia bezala agertu arte, haren salbamenak zuziak bezala distiratu arte. Eta ikusiko dute herriek zure garaipena, errege guztiek zure ospea. Izen berria ezarriko dizute, jaunak berak emana. Koroa eder izango zara jaunaren eskuan, errege diadema zeure jainkoaren eskuan. Ez dizute berriz deituko zapustua, ez da zure lurraldeari ere ondatua. Ene atsegina deituko dizute zuri, eta emazte zure lurraldeari. Atsegin izango baituzugan jaunak, eta emaztetzat hartuko du zure lurraldea. Mutila neskatxarekin eskontzen den bezala, hala eskonduko da zurekin zure eraikitzailea. Senarra emaztearekin posten den bezala, hala postuko da zurekin jainkoa. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. konta herriei
jaunaren hainbat harrigarri. Denok berriz. Konta herriei, jaunaren hainbat harrigarri. Kanta jaunari kantu berria, kanta jaunari lurrosoa, kanta jaunari bedenkaren izena, hotsegin egunez egun salbatzaile dela, zabalduaren ospean nazioetan, haren mirariak herri guztietan. Kanta herriei, jaunaren hainbat harrigarri. Eman jaunari munduko herriok, eman jaunari ospea eta indarra. Eman jaunari bere izenaren ospea, sartuaren tenpluan eskaintzak eramanez. Kantoa herriei, jaunaren hainbat harrigarri. Eliza, giza gorputzaren antzekoa da. Era askotako eginkizun eta zerbitzuak daude Elizan, eta ezin dute lan egin bakarka. Los servicios y ministerios que implican autoridad son los que menos aisladamente pueden funcionar, ya que deben servir de base. Escuchemos a San Pablo en su carta a los Corintios. San Pablo apostoluak Korintotarrai egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, era askotarako dira doainak, baina bat bakarra espiritua. Era askotakoak zerbitzuak, baina bat bakarra jauna. Era askotakoak eginbideak, baina bat bakarra jainkoa, guztiengan guztia egiten duena. Bakoitzari denen onerako ematen dizkio jainkoak espirituaren doainak. Honela, bati jakinduriaz hitz egitea ematen dio jainkoak espirituaren bidez. Beste bati, espiritu beraren arabera ezagueraz hitz egitea. Bati, espiritu beraren egitez, sinismenen doain ematen dio. Beste bati, espiritu beraren egitez, sendaketak egiteko doaina. Bati, mirariak egiteko ahalmena. Beste bati, jainkoaren izenean hitz egitea. Bati, espiritu faltsua eta benetakoa bereitzea. Beste bati, hizketa arrotzez mintzatzea. Eta beste bati, hizketa horren esanahia adieraztea. Hori guztia ordea, espiritu batek berak egiten du. Bere doainak nahi duen bezala bakoitzari banatuz. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Herriko biltzarrean, bere salbamen eginkizuna eta zeregina agertzen du Jesusek, orain evangelioan. Berri ona eman pobrei, askapena katibuei, ikusmena itxuei. Eginkizu bide hontatik kanpo sortu nahi den bizikera eta kristautasuna, eleiz sortzaileari saldukeriz erantzutea litzateke.
Jesus berari entzun behar diogu orain evangelioan. Ireki ditzakon geure belarri eta bihotzak jainkoaren nahia gogoan hartzeko. Hitz egin nahi digun Jesusi esker ona agertu nahi diogu orain, alelujaka eta zutik jarrita. Denok aleluya. Jainkoak dei egiten dizue berri onaren bidez. Jesu Kristo gure jaunaren aintza iritsi dezazuen. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aintza Aldi hartan, esteiak ziren Galileako Kanan, eta Jesusen ama han gertatu zen. Jesus ere esteietara deitu zuten bere ikasleekin. Ardoa ahitu zitzaien eta honela esan zion Jesusi bere amak. Ez daukate ardorik. Eta Jesusek erantzun, eta guri zer axola zaigu emakume? Nire ordua ez da oraindik etorri. Orduan amak morroiei, egizue berak esaten dizuena. Arrizko 6 ontzi zeudenan, judutaren ohituraz eskua garbitzeko ipiniak, ontzi bakoitza 100 litrokoa. Jesusek esan zien, bete itzazue ontziak gurez, eta haiek leporaino bete zituzten. Jesusek berriro, atera orain, eta eraman maitzaiari, eta haiek eraman zioten. Txastatu zuen maizaiak ura ardo bihurtua, nondi zekarten jakin gabe. Morroiek bai bazekiten, beraiek atera baitzuten. Orduan ezkon berriari deituta esan zion, ardo ona guztiek hasieran ateratzen dute, eta edanda daudenean orduan txarra. Zu berriz orain arte gorde duzu ardo ona. Honela Galileako Kanan egin zituen Jesusek bere lehenengo ezaugarriak. Bere aintza azaldu zuen eta sinetsi zuten harengan bere ikasleek. Ondoren Kafarnauna jaitsi zen eta harekin bere ama, bere senideak eta bere ikasleak. Eta han egon ziren, baina ez egun asko. Jaunak esana
Francisco Tarren Anaidi maitea. Don Mikel Aranguren Elizbarrutiko bikario nagusi maitea. Honorazio Mendebaldeko artzipreste maitea. Apaiz lagun guztiok, Eliztar maiteok. Egunon guztioi benetan bihotzeko maiteak. Ongi etorriak. Bihotzaren poza da nagusi gaurko egun kutxun honetan. Benetan egun alaia eta pozgarria. Ospakizun solemne honetan, hemen Arantzazun, Gipuzkoako gure amaren babesean, ate jubilarra ireki dugu. Keinu honekin urte santua inauguratzen dugu santutegi honetan. Gure Arantzazuko ama dugu testigu eta laguna. Elizkizun honekin ere, gure Elizbarrutiaren 75. urteurrena ekartzen dugu gogora. Bai, pozgarria da, benetan gaurko eukaristia zuekin ospatzea. Beste hainbestetan bezala. Gustokoa dut esatea, gure fedea elkarrekin ospatzean, norberaren fedea indartzen dala. Eukaristia ospatzean, mirari hori gertatzen da. Gaurko evangelioak kontatzen digu, nola Jesus eta bere ama gonbidatuta zeudela esteien batzuetara, Kanaango Galilean. Eta zer izan zen han gertatu zena. Dena ondo zikoan, baina papatean konturatzen dira ardoa bukatuta zela. Festa bat izan behar zena, arriskuan zegoen gaizki bukatzeaz. Baina Jesusen presentziak dena aldatzen du. Eta handago gaurko gure evangelioko guretzako mezua, eta baita ere gure jubileurako mezua. Jesusen presentziarekin gure bizitzetan dena ondo da. Bera ez dagoenean, gauzak ez dira berdin. Hori da azken finean fedearen puntu importanteena. Jesusen ibiltzea edo Jesus gabe. Horretan datza desberdintasuna, fededuna izatea edo ez izatea. Atravesar la Puerta Santa es solamente un signo de que queremos caminar y entrar por esa puerta que es Jesucristo. Él es la puerta. Queremos entrar por Él y a la vez dejar que al pasar por ese dintel, Él pase por nosotros, que su vida pase por la nuestra y la renueve. Encendamos pues nuestro ánimo para vivir esto a corazón abierto a lo largo de este año. Yo quiero pasar por esa puerta y la puerta se me abre para mí, para que yo pase por ella. Como dijo el cardenal Tolentino de Mendoza en la inauguración de la Puerta Santa en la Catedral del Buen Pastor la semana pasada, hay una puerta, hay una esperanza para todos, también para mí, para ti. Todos estamos invitados. Decid esto a todos los corazones.
Especialmente decídselo a los que estén cansados, a los que ya no tienen esperanza. Jesús es la puerta. Hay un camino. Nada ni nadie está perdido. Para todos hay una esperanza. Con Jesucristo en nuestras vidas todo puede ser bien diferente, como en Caná de Galilea, que parecía que aquella fiesta iba a acabar mal. No dejemos de confiar en la promesa. Zuekin egongo naiz beti, orain eta egunero, munduaren azkenera arte. Hori da gure itxaropenaren oinarria, bere promesa hain zuzen ere. Si yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. La presencia de Jesús en nuestra vida, como sucede en Caná de Galilea, todo lo cambia. Bai, bera dago gurekin beti, naiz eta batzutan, bere presentzia gertu ez sentitu. Beti argi eta ilunpen artean ibiltzen gara. Caminamos siempre como en claroscuro. Así es la fe. Pero la fe refuerza en nosotros también esa certeza. Dios, que es el mismo ayer, hoy y siempre, camina con nosotros en las alegrías y en las penas, en los momentos en que nos sentimos fuertes y también cuando no nos sentimos así. Bera dago gurekin beti, eguzkia beti dagoen bezala, naiz eta gaua izan. Salmogileak dioen bezala, guk ere esan dezakegu, jauna dut hartzain, ilunpean ala gaitz erreketan joan da ere, nik ez daukat beldurrik, hor baitzara nirekin. Es la certeza de que el Señor camina a nuestro lado. Él es nuestro pastor. Y como el salmista, aunque camine por cañadas oscuras, nada temo, Señor, porque tú vas conmigo. Ze poza eta ze bihotzeko pakea ematen digun gure fedeak. Berarekin lagun dena da posiblea. Horixe izan behar da urte santuaren helburua bakoitzarentzat. Fede hau indartzea. Fede hau sendotzea gure bizitzan. Ese es nuestro objetivo para el año jubilar, fortalecer nuestra experiencia de fe, fortalecer en cada uno esa certeza que es existencial, es una certeza del corazón, una certeza profunda, una certeza que nos ha de llevar a todos a decir, nada se me pone por delante, Señor, porque tú vas conmigo. Tú estás conmigo siempre, todos los días, hasta el fin de mis días y todavía más. Estaré contigo y estarás conmigo para siempre, incluso después de la muerte en el paraíso. Eta itxaropen horrekin, indar horrekin, bidean goazen bitartean, gaurko evangeliotik beste ondorio bat atera genezake gure eguneroko bizitzarako. Jainkoak guri ez digu miraririk eskatzen, baina guk ere nolabait ura ardo bihurtu dezakegu. Ta nola liteke hori? Besteen arazoak arintzen, besteen tristurak eta nahigabeak poz eta alaitasun bihurtzen saiatuz. Agian gure
fededun presentziarekin nahikoa dela. Gogoratu San Frantziskoren otoitza. Etxipena nagusi den lekuan, itxaropena jarri dezagula. Ilunpea nagusi den lekuan, argia jarri dezagula. Tristura nagusi den lekuan, poza jarri dezagula. Kanango esteietara poza eta alaitasuna ekarri zuenak, Elizan bildu garen onartean, gure familietara, guk maite eta laguntzen ditugun guztien gana, ekar dezala barrengo poza eta pakea. Señor, haznos instrumentos de tu amor y de tu paz. Donde haya odio, pongamos amor. Donde haya desesperanza, esperanza. La alegría de la fe, vivida con esa confianza en la promesa, obrará sin duda el milagro, pues seremos instrumentos y testigos de tu presencia entre nosotros. Y a nuestro alrededor y en nuestra sociedad crecerá, como sin darnos cuenta, la semilla del Evangelio. Confiemos en la fuerza de la semilla, confiemos en el poder infinito de Dios, para quien todo es posible. También nuestra propia conversión, nuestra propia renovación. Queridos hermanos y hermanas, feliz Año Santo jubilar, feliz aniversario en nuestras bodas de diamante como diócesis. Aurrera goaz bidean, seguimos en el camino. Aurrera denok, jainkoa eta gure arantzazuko ama lagun. Ez ahaztu, urte honetan, aukera asko edukiko ditugula, gure fedea sendotzeko, bai pertsonalki, bai gure parroki edo gure kristau taldekidekoekin. Arantzazu, Loyola eta gure Artzain Onaren katedralean jubileoko eskaintzetara gonbidatuta zaudete. Aurrera eta hala bedi. Gure fedea aitortuko dugu denok elkarrekin. Sinisten alduzue, jainko aita ahal guztiduna zeru lurren egilea? Sinisten alduzue, haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginia gandik kaioa, oinazetan hila eta ubiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Eta gure eskariak aurkezten dizkiogu jaunari egun honetan. Gizon emakume guztien alde, bizia ematen duen Jesukristo zerbitzari leialarekin bat eginez.
entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza osoaren alde eta Gipuzkoako Eliz Barrutiaren alde. Urte santu honetan, fededun izateak ematen duen itxaropena bizi dezan. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Jesusek bezala, beren bizia besteren zerbitzuan ematen dutenen alde. Jaunaren saria jasoko dutelakoan, hutsaren truke lan egin dezaten. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Gerran bizi diren herrien alde. Gaitzaren menpean zapalduta sentitzen direnen alde. Beren bizierari zentzurik aurkitzen ez diotenen alde. Jaunak argi ditzan. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Geure alde, gure senide eta tartekoen alde, gure artean hil diren guztien alde, jainkoaren bildotsaren errukiaren argitan bakea goza dezagun. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Durante esta semana estamos celebrando también el octavario por la unidad de los cristianos. Batasunaren alde eskatuko diogu baita ere jaunari, gurea eta gure elizen artean. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Entzun aita gure eskariak, zure seme gure anaia, gure argia den Jesukristoren bitartez. hemenago ez beldurtu izan bake.
Zenideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Atsegin bekizkizu jauna urte santu honen poza ospatzen ari garela, zure aldarera ekarri ditugun opari eskaintzak. Eta egizu bere heriotzaz, irezkor egin gintuenaren betikotasunean, partaide izatea merezi dezagula. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gura bihotza, jauna kantatzerago, eskerra jangoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak, gizaldi guztiak baino lehen sortutako zure semeak, eta mundura Maria Virginiagatik etorriak, Espiritu Santuak gantzuturik, onkinai urte bat hotz egin zuen zure izenean. Zapalduei pozbizdea, gatibuei askatasuna, gizadi osoari salbamena eta pakea. Bera da egiazko itxaropen bakarra, itxaronaldi guztiak gainditurik, gizaldi guztiak argitzen dituena. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, gorez zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santo, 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 jainko jauna. Zenun lurrak beterik dauzka, zure diztira. Santo, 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 jainko jauna. Bede inkatua jaunaren gandik datorrena. Santo, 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 jainko jauna. Santu zarabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiardo hauek zure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dana. Afalondoan berdin, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko izuriko dena. Egizue hau nire oroitgarri.
sinismenaren misterioa. Eta piztu zera lan jauna, zu berriz etorri arte, batekoa berriro. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta balki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzatzu zeure aurpegiaren argita. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritz dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiuzuka, egun honetako ogia, markatu gure zorra, guk ere gure zortunei, markatzen diegu ezkero. Eskaintzazu utziten taldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzeri. Atera gaitzazu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea kospeta indarra, ordainetan berri. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea usten dizuen nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei,
eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errukina. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuan kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deitua. Jauna, ni ez. Kanta dezagun denok, sinesten dut jauna, sinesten dut. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Bion barrenean, borderik zaitu. Itxaro dut, jauna, itxaro dut. Itxaro dut, jauna. Itxaro dut. Zugan uste dut nik. Uste ez duzu. Maite zaitut, jauna, maite zaitut. Maite zaitut. Naizen oso-osoa, zurita maizu. Zurekin zen ona,
Egin dezagun otoitz. Zerutar ogiaz sendoturik, eskatzen dizugu jauna, zure evangelioari bat eginda iraunez, biziaren legamia eta salbamenaren bidegile izan gaitezela gizadi osoarentzat. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesusen espiritua ari denean eta lotura guztien askapena hotz egiten denean, betetzen da Jesusek agindua. Horregatik, Eukaristian biltzen den elkartea misiolaria da eta jainkoaren agintzarien zabaltzaile. Jainkoak egin digun agintza zabaltzen eta aldarrikatzen du esker honez. Evangelioan entzun duzuen nire hitza hau gaur betetzen da, esan digu Jesusek. Ez ahaztu Jesusen agintzaria eta beste bat arte, nahi duzuen arte. Gogo eta guztiak baino handiagoa den bakeak gorde ditzala zuen gogo bihotzak, jainkoaren eta bere seme Jesukristo gure jaunaren ezaueran eta maitasunean. Amen. Ta bedeinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakeja.